Laugarren txandako zirkulazioa, Itsasoko ama B lehenengo kaletik, Bermeoz B, hirugarren kaletik, Itsasoko ama bigarren kaletik, Itsasoko ama hirugarren kaletik, Getxoa laugarren kaletik, Bermeoa bosgarren kaletik, Mesedez irteerara. Itsasoko ama A, proa. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon bate gauero, jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutsiri daudenentzat. Hogei segundu. Kanto! Ez da era hortan aldatzen, gizonen hartu emanak ez dira bekitzen, Zamaroa ez da hola laburtzen, baina batzue gau batez oia dute, aterpean aize hotzik ez eta, bere erizi joaken elurra, karrikan ari da. Liburuaren irakaspenik ezaztu, gizona. Gizon batzue gau batez oia dute, aterpean aize hotzik ez eta, bere erizi joakien elurra, karrikan ari da. Bainan mundu ez dira hortan aldatzen, gizonen hartu emanak ez dira bekitzen, Zamaroa ez da hola laburtzen. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon bate gauero jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutsiri daudenentzat. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon bate gauero jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutsiri daudenentzat. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon bate gauero jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutzirik daudenentzat. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon bate gauero jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutzirik daudenentzat. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon bate gauero jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutzirik daudenentzat. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorriak gizon bate gauero jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutzirik daudenentzat.
Itxaso koma 3.37, Getxoa 3.57 y Bermeoa 3.40. No, allí no. Habrá que ir allí. ¡Vamos, Santurchi, vamos! ¡Venga, Santurchi! ¡Vamos, Santurchi, vamos! ¡Vamos, Ike! ¡Vamos, Ike! ¡Vamos, Ike, vamos! Esta carrera, ¿eh? ¡Vamos, Ike! ¡Apa, Bermeo! ¡Venga, Ike, vamos! ¡Otra vez, chavales! ¡Apa, Bermeo! ¡Acaba, acaba! Itxaso Koama B 7.3, Bermeo C 7.34, Itxaso Koama A 7.28, Getxo A 8.17, Bermeo A 7.38. Lizardi, rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik, eta belatzean eseri gaitu denok, erlojua janez, baina mezularia bidaliagu alozko torrera, eskilara luzetan beleak usatzen oteintzen ikusezan, gero kanpaiak entzun dizkiagu, zakurrak zaunkaka, orduan sortu aiz bidetik balantzaka, eta irekin aurrez aurre. Jarri garenean zerralder hori aiz gure oinetan, eta gorpu gorintzen. Udazkenaren tronoan, ertsi dizkiagu begiak adiozik ez, eta goizaldean, musika zur batetan zarturiko petit poet, birotekniari gabe, lurperatu hau baratzan, Lizardi. Rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik, Lizardi. Rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik. Lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi, eta arek zu ere amets, eta arek zu ere erantzi, eta oztoz-ozto hartu lili bat, eta oztoz-ozto hartu lili bat,
etarek zu ere ame. Itxasoko ama A, 10.56. Bermeo C, 11.32. Itxasoko ama A, 11.25. Getxo A, 12.29. Lili bat hartu eta ozto erantzi etarek zu ere ametz etarek zu ere erantzi eta ozto hartu lili bat eta ozto hartu lili bat etarek zu ere ametz etarek zu ere erantzi lili bat hartu eta ozto erantzi etarek zu ere ametz etarek zu ere erantzi eta ozto hartu lili bat eta ozto hartu lili bat etarek zu ere ametz etarek zu ere erantzi lili bat hartu eta ozto erantzi etarek zu ere ametz etarek zu ere erantzi Cálmate un chavalcito. Hecho A.
Bermeo A 15 23 88. Segundo día. Hamasei urterekin neure txoramegian soldadu saratu nintzan agorraren bostian kabo edo sargento izateko guztian. Niklako fortunia notu harrapatu hamaika hilabeteko sargento nombratu urte bete baino lehen nintzan teniente regimentutik kanbe nintzala ausente regimentu bizuena zaiekatan. Neraute makumia, ofizialia, letrarik eskolarik, batere gabia. Agustin Antonio, izan da neure izena, hori eitu dezitzen, ez da neure zarteko. Batetik lau balazo, bestetik enfermo, jaunaren abisuak, oiesek dira karo, moka sartzera noia, momentu batera, Jesusaren esposa, betiko izatera, adios amaneudia, provinciania, ongi. Hechos de 337. Bermeo B 322. Caicua 319. Y Sucha A 338. Hecho de 332. Egun batian, Libanen guan, kostela kostel, saltzian. Libanen guan, kostel saltzian, ez pabekari saltzian. Hiru damatxu, etorri zatlastan trukian, ez nagizula. Zatuaren onela plaza betian, horrelan bere esan bazeustan leku sekretu batian, gariak eta zeutan eupere hankonponduko nian. Aman euria laparako dako izedoarra zaldian, paseito bat emoidakezu amalabandan aratian. Amalabatik etorri eta mutilu zaina etxian. Ana Juanixe zein da dauana etxian. Katalinatxu hauzokua eta pero hila
bandan artian ez dona hori Katalinatxu bizarra dago hotzian itxagon daizu mutil itxagon argia piztu artian argia piztu artian eta ikusi zeun hor zarian ama berorre ez dauela nahi neure osasunik etxian bizotzilunak egiten jataz argia datorrenian urten daik mutila sospetxerian amanet Hecho C, 7:31. Bermeo B, 6:52. Baitua, 6:53. Isucha, 7:33. Hecho B, 7:24. Egunerako joan nintzen ni zazpilekua bidian zazpilekua bidian eta neure maitian kadian ¡Apa Bermeo! Bota ineustan lantzea bentanarean orain hil bere banozu eta enterrau bere nahi kezu Maria Magdalenean aurrean da Jesu Kristoren noilean Letratxu beharako ditu nire hobiak karian eure maitiak Madrildik datorrenian hiru letratxu beharako ditu nire hobiak karian Eguna zala baratirar biazanean Egunerako joan nintzen ni zazpilekua bidian Zazpilekua bidian eta neure maitian kadian Bermeo, beti baina... Bai. Sekund. Politxo, Bermeo. Si te vas a sacar dos para arriba. Y atrañera, pero ya... Y no va a ser ni 14 minutos. Solo van a marcar el campo de regate este. 13:52, todos los cojones. 13:56. ¿Acaso? ¿Qué más das? ¿Que nos ha mandado 3 veces ya?
Sagu! Ya, no hay